Etak bere jarduera armatua behin betiko amaitzea erabaki du. Etak duela 3 urte egindako iragarpen honek garai historiko berri bat ekarri du, aldaketa handia Jonan Fernandezen ustez. Agian ez gara konturatzen barruan gaudelako, aldaketaren barruan gaudelako, noaino bizitzen ari aldaketa handi bat, baina etaren violentzia desagertu da eta horren eragina handia da gizartean. Hala ere, oraintxe bertan geldialdian gaudela somatzen du. Etaren armaigabetzea da arazo bat, eta bere desagerpena, bigarrena kartzela politika aldatu egin behar da, beste bide batzuk jorratu behar dira kartzela politikan, edo iraganari buruzko irakurketa kritikoa ere, hori da elemento garrantzitsu bat. Baina oztopoekin obsesionatu barik normalizazioa, bakea eta bizikidetza sendotzeko gizartea eta euskal instituzioak egiten ari diren ahalegina azpimarratu beharra ikusten du. Jaurlaritzak biktimaren aldeko lan pila bat egiten ari da, ikerketak egiten ari dira, torturari buruz, iraganari buruz, gauza asko egiten ari dira, eraikitzaileak. Presoen inguruan, kartzela politikan Espainiako gobernuak aurrera pausorik ez duela ematen ikusita, Hitzeman programaren beharra azpimarratzen du. Hitzeman programa da presoak reinserziorako daukaten aukera legalak bultzatzeko eta laguntzeko. Eta alde hortatik aukera handi bada, Jaurlaritzaren aldetik konpromiso argi bat hori bideratzeko. Etorkizunari begira baikor agertzen da, hobetzeko tarte handia ikusten baitu lehen gora itzultzeko beldurrik gabe.